itxero orokorra. Kangurua handia, grisa eta gorria da. Burua ertaina du eta goian bi belarri luzeak ditu eta aurpegian ditu gauza hauek: bi begi, sudurra eta hoa, gorputza pitin bat lodia da. Kangurua, bizimodua, belarjalea da, beraz belarra jaten du. Atzeko biankekin azkar joaten da saltoka. Taldean bizi da, Australiako leku zabaletan bizi da, bitxikeriak. Marrazki bizudunetan bozeoan oso trebeak dira. Kumeak oso txikiak jaiotzen direnez, bere amaren poltsan hilabete batzuk pasatu behar dituzte.